Ekaitzen aurrean, buelta erdi ematen ez dugunak. Lanbro artean, iparra galtzen ez dugunak. Gu gara brujula moreak eta obario pareak ditugunak. Gorte imperialetan debekatuak, asaldatzaileak, sagar ustelak. Ezkutuko taberna zuloetan, mirabeen sekretupeko maitale zoriontsuak. Gu gara alprojak, mozkorrak eta lotxagabeak. Gu gara ausartak, alaiak eta leialak. Gu gara gorriak, berdeak eta moreak. Gu gara gautxori eta iraultzaile etengabeak. Gu gara haizea popatik baino rankatik dugunak. Altxorraren mapa denekin konpartitu nahi dugunak. Bidea bakarrik egin nahi ez da. Baina aurrera tinko jarraitzen dugunak. Gu gara EH Bildu Hondarribia ontziko itxas lagunak. Gu gara 21. mendeko pirata euskaldunak.